Munduko kontsumo eta produkzioa ingurumenaren menpe dago. Hori dela eta, planeta suntsitzen ari gara. Garapen ekonomiko eta sozialak ingurumenaren suntsiketa dakar eta gure biziraupenerako beharrezkoak diren sistemak arriskuan jartzen ditu. Ekoizpen eta kontsumo arduratsua gutxirekin asko egitean datza, baita bizitza estilo sostengarri bat eramatean. Azken proiekzioen arabera, munduko populazioa 8.500 milioi inguru haziko litzake 2030ean, eta 9.700 milioi 2050ean. Ia hiru planetaren baliokidea beharko litzake egungo bizimoduari eusteko behar diren baliabide naturalak emateko baldintza horiek. Munduko uraren 3% baino gutxiago da edangarria, eta hortik 2,5% izoztuta dago Antartikan, Artikoan eta glaziarretan. Beraz, gizakioi 0,5% soilik geratzen zaigu gure ekosistemaren beharrak eta gure beharrak asetzeko. Munduko jendea energian eraginkorrak diren bonbilletara aldatuko balitz, munduak 120 bilioi dolar aurreztuko lituzke urtean. Energia globalaren 29a kontsumitzen dute etxeetan, eta beraz sortzen den karbono dioxido emisioen 21a eragiten dute. Estatistika hauek aldatzea ere gure esku egon daiteke. Eta zer egin dezakegu egoera honi buelta emateko? Gure eskuetan dago? Bai, guk inpaktu zuzena izan dezakegu. Hasieran esan bezala, ekoizpen eta kontsumo arduratsua bakoitzaren ekintza txikiekin hasten da. Denon ekintzak batuz aldaketa handi bat lortzeko. Adibidez, gelatik ateratzerakoan argia itzaliz gero, edota erabiltzeari uzten diogunean iturria itxiz, kontsumoa murriztu eta gure planeta jasangarriagoa egingo dugu.